baserri askotan gelditzen dira zaharrak, eta aden batetik aurrera ezin direnean baliatu eurek, orduan joaten dira, edo bai semala baten etxera, edo erresidentzia batera, eta sarritan baserria utzi gelditzen da, ezta? Orduan uste dugu, aukera izan ezkero, etxe horretan beste etxebizitza bat habilitatzeko, bere semalaba batek, edo familiako batek, edo hurbileko batek aukera dauka bertan bizitzeko, eta orduan asko laguntzen da horrek zaintza kontua. Beste alde batetik, baita ere, hori, bideragarritasun ekonomikoa, sarritan baserri handi bat konpontzerakoan, hor etxebizitza bat ateratzeko oso handia da, eta kostu oso handia dira, ezta? Orduan etxebizitza bi ateratzeko, edo bikoitzaren kasuan lau ateratzeko, horrek bideragarritasuna sortzen daue, finanziazio ekonomia aldetik. Horrek dakar be bai, era orekatuan auzoen eraberritzea, ezta?